Bueno, egitasmo hau burutu du Euskaltzaindiak. Gasteizko udalarekin sinatua duen hitzarmenari esker, ezta? Eta orduan, orain dela 28 urte hasi zen, ja bukatu da. Eta Enrique Kenner zenak abian jarri zuen, ezta? Orduan hasieran geunden Enrique eta biok, eta gero bazegoen historiagile taldetxo bat. Zergatik, hasieran datuak, artxibategitik, testigantzak, datu asko behar genituen, ikerketa egin baino lehen. Eta hor egon ginen zenbait urte, artxibo guztietatik datuak ateratzen. Orduan, gero ja, 2007 urtetik, ni geratu nintzen, eta gero zenbait zuzendari izan ditut, Enrique Kenner hil zelako, eta ja liburuak, hau da, ikerketa bera etorri zen, eta ikerketa horren fruitua liburuak dira, ezta? Eta orduan hemen dago 9. orain ja azkena atera duguna. Hortaz, zen izan da helburu nagusia? Datu guztiak, hau da, kontuan hartu behar dugu Gasteiz udalerriak 74 herriska dituela. Hau da, hiria gehi 74 herriska. Beraz, zen izan da gure helburua? Datu guztiak, leku izenen datu guztiak, artxibategietatik, leku guztietatik hartu 6 mendeetan zehar, hau da, 15-etik 20. Mendera artekoa, gehi gaurkoa, ze gaur egun nola esaten duten, zer geratzen den bizirik, hartzea. Datu guztiekin, orduan ja, ikerketa bere egin eta banatu egin ditugu lana. Nola? 11. mendean zeuden merindadeen arabera. Horrezegatik liburuek dute izena Maliza Eza, zer da Maliza Eza, Arratzua, Ubarrundia, hau da, 11. mendean zeuden merindadeen arabera. Izan da pitin bat banatzeko ze lekua ere ez da alfabetikoki, baizik eta lekua hegoaldea, mendebaldea, ekialdea, bai? Eta orduan horrela banatu ditugu. Merindadea oso handia baldin bazen, bitan edo hirutan, hau da, 2 liburu edo 3 liburu atera ditugu merindade bati dagokionean, ez da? Baina bestela liburu bat. Beraz, karo, esango duzu zenbat leku izen dauden, ez? Asko daude, hemen daude, eta da toponimia osoa, bai? Leku txikiak, mendizkak, herrizkak, soroak, ez? Orduan, karo, zer egin dugu? Metodoa, ez da? Datuak jaso, aztertu, arautu, zegero toponimia zarrerak arautu nolabait edo proposamen bat ateratzen dira, eta gizarteratu. Eta hori oso importantea da, ez? Ni gizarteratzeko, ez dakit esfortzu handia egin dut, zen ikuste dut hau diru publikoa denez, nolabait hori bihurtu egin behar duzu, ez da bakarrik gure artean esateko ze altxorra dugun, baizik biztanleek, gure auzikideek ikusi behar dute ze balioa duten. Hitz egin dudanean gizarteratzea oso importantea dela, eta adibidez hemen Gasteizen askotan erabiltzen da zera obra hau, ez? Lan hau. Adibidez, hemen dauden zenbait auzo berri, batzuk ez dira ia berri, ez? Baina, denok dugu buruan, Salburua, Zabalgana, Borin Bizkarra, horiek atera dira hemendik. Eta begira, kontatuko dut kontu bat, ez? Adibidez, Borin Bizkarra, hori da gaztelaniaz La Loma del Molino. Borin, hemen oso normala da, Bizkar, bai, holako zera. Ez da Bizkarra, baizik eta, baina mendiaren Bizkarra, ez da orduan. Borin Bizkarra ziren adibidez, bizirik dago toponimo hori, eta Borron Bizkarra edo horrelakoren bat
esaten dute oraindikan ere earin. Herrian. Hemen ondoan dago, gure Gasteiz ondoan ez, hiriaren ondoan. Bueno, hiriak jandu, oraindik ez, baina bai. Orduan, hasieran jarri zuten poligono berria, poligono edo urbanizazioa egiterakoan jarri zuten Borron Bizkarra, bai? Orduan, nik idatzi nien, ez dakiz zer, gainera argiratoratuta nuen zera hori, dokumentazio asko, nola zen, atzo arteia Borin Bizkarra, ez? Eta orduan aldatu zen eta Borin Bizkarra geratu da. Eta gero beste zenbait izen, adibidez, nik beti ezagutu dut, nire adinagatik, Judiz Mendi. Baina, karo, gero dokumentazio hartuta, ikusten duzu, zeta hori sartu zela bapatean 1930ean edo hortik hasi zen zeta bat agertzen eta Judimendi, baina beti izan da Judimendi, ez? Beti izan da Judimendi. Eta hori guztiz normalizatuta dago. Beste batzuk gertatu da, adibidez, Uritiasolo, guk ezagutzen genuen poligono bat, industrial bat, hemen hirian dagoena, Uritiasolo. Eta hori da Oreitiasolo, eta Oreitiasolo jarri da. Hau da, eta horrela nahiko gauza ez, horretarako ele barriagarria da. Gero, izen berri batzuk, adibidez orain, Aretxabaleta Gardalegin ere, etxe berriak eraikitzen ari dira, ezta? Eta orduan, interesa dute izen berriak, auzokideek ere nahi dute proposamen bat egin. Orain dela gutxi, Goikolarra jarri dute, eta Goikolarra da gure toponimo bat, eta hor dagoena, liburuetan dagoena. Beraz, baliagarria bada. Eta gero, nik uste dut jarraitu egin behar dugula bai mass median, ni programak egiten ditut, irratian, hitzaldiak, eskolak, tailerrak, ez? Oso hurbildu eta gurea delako. Batez ere nire ustez oso importantea da, ez? Hau guztia gurea da. Eta ezagutzea, guretzat da izugarrizko altxorra. Bederatzigarren azken liburu horretan, Dibina bi, hau da, Dibina azken mirindarea zen, horrela geratu zen, eta bat eta bi, orduan hau da bigarrena. Hau da, Gasteiz udale, mendebaldea da. Mendebaldea da. Eta orduan zer gertatzen da, hor dago Oto udala eta Foronda udala, eta horiek ia atzo arte izan ziren udalak, ezta? Nahiko zaila izan dira bi azken hauek, egia esan, hainbeste urte ondoren zailenak, mendi asko dituzte, eta mendi eta Zigoitia, Okarekin, zera mugak ere hor daude, eta orduan azken honetan sartzen dira hain zuzen ere Otobarren, Otogoien, Oto udalarekin eta Forondako udalerriko herriak geratzen zirela, argitaratu gabe zeudenak aurreko liburukian. Beraz, gure hizkuntza, gure euskara ezagutzeko baliagarria da, hori alde batetik, baina ez bakarrik hori, baizik eta arkeologian, historian, flora, fauna, holako eremuak ezagutzeko ere baliagarria da. Eta izatez, adibidez, arkeologoek asko erabiltzen dute. Askotan pista duzu, ez? Zer zegoen hemen, orduan pista asko dituzu, gehi toponimo bat, bagian ermita bat zegoen, edo auskalo, ez? Edo beste kontu bat, edo beste bide bat, edo auskalo. Orduan, baliagarria da, baina eremu askotan. Bederatzi liburu hauk bukatu ondoren zer dugu, ez? Liburuak daude antolatuta, herriz herri eta gero nahiko indize batzuk daude, batzuk asko, mapak ere badaude, eta orduan toponimo sarrera, ez? Horiek bai, herrian eta alfabetikoki. Toponimo sarrera horiek araututa daude.
nolabait. Zergatik, bazuk adibidez kale bati, askotan igual deitzen didate herri batetik, ez? Karo, askotan herrizketan badago kale bat, 2, 3, ez, zenbakiak. Eta orduan, errekuperatu, berreskuratu nahi ditugu izen horiek. Izen bat jarri nahi diogu kale bati, ez? Eta orduan oso balegarra da horretarako. Bueno, orduan, zenbat sarrera aurkeztu dira 9 liburu horietan, begira esango dizut, 13.086 toponimo sarrera. Claro, sarrera horiek zerekin daude lagundurik, datuak, gehi testu batzuk, gehi azalpena. Bai? Datu horiek izan dira orokorrean 121.000 daude. Ez, liburu horietan. Gehiago ditugu, gehiago daude, baina, bueno, nolabait aukeratu ditut, zaharrena, ez, normalean, batzuetan da 14, normalean dira 15. mendetik, gaur egun nola esaten den. Karo, zer gertatzen da gaur egun? Oso gutxi geratzen direla batzuk berri daude, normala denez, ez? Eta beste asko desagertu egin direla, ez? Askotan itzuli egin direla, askotan desitxuratu egin direla, ezta? Orduan gaur egun adibidez herri batean geratzen dira 40 toponimo bizirik, ez? Eta nik normalean 200 inguru aurkezten ditut 6 mendeetan zer zeintzuk eman diren, ezta?